izena? Kaixo, ni Araceli naiz. Gasteizen jaio nintzen. Lan egiten duzu lan? Lan egiten dut Gasteizko udaletxean. Pues begira nago informazioan, osea, sarreran. Jendea sartzen da irekuntzara, eta guregan atortzen da laguntza sartzen. Begira, egin behar dut hau, edo bestean, nora joan behar dut, eta guk zuzentzen diogu. Informazioa ematen diogu jendeari. Zure lana zaila da? Ez da oso zaila. Pazientzia izan behar da hori bai, jendearekin. Eta jendea gurekin ere bai. Harreman honak daukazu alkatearekin? Pues ez daukat inolako harremanik, bakarrik. Udaletxera sartzen denean, agurtzen du, guk ere agurtzen dugu, eta listo. Txikia zinenean, nola zen Gasteiz? Desberdina. Asko txikiagoa, ez zegoen hainbeste etxe eta hain etxe erraldoiak, zeuden zelaiak eta, biretzetik gertu, jolastera joateko. Eta kalean pasatzen genuen denbora asko jolasten. Pues, begire, izkutaketan, txorro morro pikota joke, hori zen jartzen ginen makurtuta, bata bestearen atzetik, eta beste batek egiten zuen salto gure gainean. A la banda de dos, korria harrapatzera, harrapaketetara. Kaniketara jolasten zenuen? Ere bai, kaniketara, eta zera, nola da, egutegia. Lehen banatzen zituzten horrelako egutegi txikiak, den askotan egiten zuten. Eta orduan jolasten genuen, eta urrunen botatzen zuena, geratzen zen, irabazten zuen, eta hartzen zituen besteak. Eta kromoak ere, horrela jolasten zela eta buelta eman behar zenion kromoari. Ez ikasi zenuen euskaraz eta zergatik? Hasi nintzen, institutoan hasi nintzenean, nik eskolan ez neukan aukerarik euskara ikasteko. Baina gero institutoan, aukera zegoen euskara ikasgaia moduan aukeratzeko eta aukeratu nuen. Orduan institutoan, 14 urtekin, hor hasi nintzen euskara ikasten. Eta gero apuntatu nintzen euskaltegian, eta hortik aurrera ikasi nuen, eta gero esan nion nire buruari euskaraz hitz egin behar dut, euskaraz dakien jendearekin. Eta horretan nago. 25 urte ditut, eta Bilbon jaio nintzen. Batxilergoa bukatzean, psikologia ikasi nuen, eta psikologia bukatu eta ondoren, yoga ere ikasi nuen. Eta gaur egun, psikologa naiz eta ere yoga irakaslea. Noiz hasi zinen yoga egiten eta zergatik? Yoga deskubritu nuen Perun bizi izan nintzen, Oianean, herri txiki batean, eta hor bizi nintzen herri txiki batean, eta ez egoen internetik, eta liburutegi bat geneukan, eta denetariko liburuak zeuden hor, eta batek esaten zuen yoga para todos, eta ez nekien zer zen yoga, eta hasi nintzen irakurtzen eta proposatzen zituen lusaketa batzuk, eta meditazio batzuk, arnasketa, eta abar, eta egunero hasi nintzen hori egiten, eta tartetxo hori goizeetan, onura asko ekarri zizkidan, eta... Zergatik ikasi zenuen psikologia? Galdera ona da hori. Batxilergoa bukatzean, batzuetan gertatzen da ez dakizula zer egin. Ez dakizu zer ikasi, zertan lan egin nahi duzun, zer gustatzen zaizun. Baina, ni 17 urterekin galdera asko nituen buruan, eta esan zidaten psikologia laguntzen zuela galdera horiei erantzuna ematen. Eta orduan psikologia egiten nuen. Eta badakizu zer den psikologia edo psikologoa izatea. Nire esan zidaten psikologo batek jendea laguntzen zuela. Eta ideia horrek erakarri nahi duen ere. Eta horregatik ikasi nuen. Ez ikasi zenuen euskaraz? Txikian nintzenetik. Uste dut nire amaren sabelean nengoenetik. Ze nire aita beti egin du euskaraz, eta euskara irakaslea da. Eta beti egin dit euskaraz. Eta nik uste dut horregatik ere maite duela inbeste euskaraz, beti daukat bihotzean txikitatik. Bada zure barnealdera begiratzea, eta zure arreta arnasean jartzea, eta gero ere elkartzen du gorputzarekin egiten dituzun ariketak ere. Baina guztia egiten da. Eta zen ditu zure gorputz guztia, aktibo,
Eta ja, pizkanaka, apoioa ezkerreko oinean da. Eta belauna tolestu, eta apoiatu oina, bezkanaka. Eta da banazko bihotze. Find me some peace, a mindful heart, a break in the tide when the fighting starts. Powers down and the town goes dark when words fade. Nola zu izena eta non jaio zuen? Nire izena Aritz da, eta hemen Gasteizen jaio naiz. Da zure lanbidea? Ni logistika departamentuan lan egiten dut, eta nire lanean egiten ditugu furgonetentzat gurpilak eta ardi joan traste guztiak horre egiten ditugu. Eta nik antolatzen ditu kamioiak eta piezak eta ekartzeko. Zu korrikalaria zara ezta? Bueno, saiatzen naiz. Korrikalaria saiatzen naiz, korrika egiten, pizkatxo bat. Gogoratzen dut ikusi nuela telebistan, eta gustatu egin zitzaidan, eta probatzea pentsatu nuen. Eta azkenean, saiatzen, azkenean gustatu egin zait. Bueno, denbora pasa da, Eta zenbat denbora daramazu korrika egiten? Korrika egiten, zazpi urte gutxi gora behar. Ni bati bat saskibalea jolazten nuen. Ni gaztean nintzenean saskibalean 10-15 urte jokatu egin dut. Eta gero hori amaitzerakoan hasi nintzen korrikan, eta korrika eta gero triatloiak. Eta triatloiak 3 urte daramaten. Eta zenbat kilometro ditu triatloiak guztira? Azkeneko egin nuena da, kilometro bat eta 900 metro egin, 83 kilometro bizikletaz, eta 21 kilometro korrika egiten. Zer egiten duzu lasterketa ondoren errekuperatzeko? Errekuperatzeko, gehien bat lo egin. Lo egin eta deskantzatu. Lasterketak luzeak dira eta oso nekagarriak. Orduan, lo egin, deskantzatu eta ondoian. Ondoian eta ur asko da. Eta noiz ikasi zenuen euskaraz? Euskara ni txikitatik. Zuek bezala ikastolan ikasi nuen. Eta, nire ikasketa guztiak euskaraz egin dituen. Gero lana asterakoan, pizka eta aspe egin nuen euskara. Eta orain dela urte pare bat, bilo batxo bat izan nuen. Eta berriro hasi naiz euskararekin. Eta orain dela hori 2 urte euskaltegin hasi nintzen. Eta orain hizkuntza eskolan nabil euskara ikasten. Berriro ere, gogoratzen eta gehiago ikasten. Under the wings of the war machine, always someone else's scheme. Show me a sign when the world falls apart, from the core to the scene. Nire zure izena? Ni Andoni Elizondo naiz, 23 urte ditut eta duela 10, parkur egiten du gara. Zion jaio zinen? Jaio berez, kolokien jaio nintzen, baina 4 urtekin Gasteizera etorri nintzen, eta esan daiteke kanpoan jaiotako euskalduna naizen. Momentuz ikaslea naiz, gizan eta dietetika ikaslea naiz, baina daukadan denbora libretan, Barrutian eta beste hainbat ikastetxetan parkur eskolaz kanpoko ekintzak edo korputza hezkuntzako saioetan parkur ematen du. Zenbat denbora daramazu parkur egiten? Seriotasunez hartu nuen 2010ean, eta hartaz geroztik hasi nintzen modu serio batean eta entrenamendu jakin bat egiten, eta irakaskuntza duela 3 daramat. Non eta nola ikusi zenuen parkur gogoka zenuela? Bosgarren mailan nengoenean, lagun batek esan zian YouTubeen bideoak bilatzeko. Aldi hortan gustoko genuen Prince of Persia, bideojokoa. Han ikusi genuen bideojokoan egiten ziren mugimenduak bizitza errealean egin zitezkela. Eta hasi ginen probatzen, hasi ginen hemen Gasteizko kaletan ikusten, justo itsasontzi pirata ireki zuten, eta han ikusi genuen gure aukera, parkurra probatzeko. Hasieran ez geneukan referenterik eta bakarrik YouTubeko eta interneten topatzen egituen bideoak ziren gure irakasle bakarra, eta lagunen artean elkartzen ginen, behira nik ze bideo topatu dudan, behira ze mugimendu ikusten den hemen, eta esperientzia egiten eta
gaizki egiten, azkenean lortu genuen mugimendu batzuk ikastea gure kaputazionean. Non eta nola hartu zenuen kolperik handiena? Harrigarria badirudi ere, 10 urtetan ez dut kolperik hartu, bai, beti badaude egiten diren salto txarrak eta ia orkatia bihurritzen duzula edo eskumuturrak posizio txarrean jartzen dituzula, baina kolperik horrela nagusirik ez dut hartu. Nik berez akrobaziak ez ditut gustoko, baina parkurreko mugimenduak hartzen baldin baditugu galdera horretan, nik esango nuke ni ustez zailena dela brazo, ez? Igual, depende altuera, depende distantzia eta materialaren arabera, izan daiteke ni ustez zailena. Ni ikastolara sartu nintzen Toki Ederren, gero Mendebaldean, baina berez euskara ni uste asko ikasi dudala batez ere hemen klaseak ematen eta praktikatzen. Izan ere nahiko traketxa nintzen DBH-en eta praktikarekin lortu izan dut, baina euskara asko sobetzea, asko gehiago betzea. From the core to the seas, for the threads in the sea.